naiz Euskal Barri buruz aritu ginen aurrekoan, eta, bueno, oraintxe azalduko dizut, askar nola funtzionatzen duen, nahi ustez oso erabilgarria da erreminta hau, eta zenbat eta irakasle gehiagok erakutsi, erabili, hobe, ezta. Esan dizun Euskal Barri erabili izateko Firefox behar dela, eta ez da egia, hau da, Firefoxekin badabil, enredatzen eginez eta Chromeekin ere badabil, bai? Hau da, Euskal Barri pinizkero Googleen, azaltzen da, lehenengo lotura Firefoxi dagokio, baina bigarrena Euskal Barri, bai? Beraz, Euskal Barrekin ere funtzionatuko du. Hala ere, nik Firefoxekin azalduko dizut, bai? Ordu nahikoa da Euskal Bar ipintzea, gehitu, ados, eta orain hemen azaldu da liburutxo hau, bai? Horren gainean klik egin ezkero, azalduko zait barra hau, eta barra hontan dauzkat hainbat kontu. Kutsatxo hontan, hiztegiak esango diz, ze hizkuntzatik ze hizkuntzara bilatu behar duen. Alegia, EU, ES, litzateke euskeraz ipini hitza, eta ordaina topatuko luke gaztelaniaz, bai? Eta hemen dauzkagu momentu honetan aktibatuta 3 botoi, bai? Hau Euskaltzaindiaren hiztegia litzateke, hau Elhuyarreko hiztegia eta hau Euskaltern, bai? Bueno, hau hemen ze azaltzen zaidan hori da hain zuzen nik doitu dezakedana. Horretarako, hobespenetara noa, eta esaten dit, bueno, abiatzean zein hizkuntza nahi dudan, azaltzera, bueno, usten duzu hizkuntza piloa daudela, japoniera ere, bai? Batzuk hobeto funtzionatzen dute besteko baino, bai? Eta fitxen hobespenak, berrerabili fitxak, hau da, beti fitxa berberetan bilatu, edo bilaketa bat egiten duen bakoitzean fitxa berri bat zabaltzen nahi dugun, nik dagoen moduan usten dut. Bale, biztaratzeko baliabideak, hau da, hemen, ze hiztegi azaltzean nahi dudan, bai? Hau da, nik hitz bat ipintzen baldin badet hemen, eta honi ematen baldin badiot, Euskaltzaindiaren hiztegian bilatuko du. Elhuyarri ematen badiot, Elhuyarren hiztegian bilatuko du. Euskaltzaini ematen badiot, beste hainbeste, bai? Orduan, nik ohitura hauxe daukat. Euskaltzaindiaren hiztegia erabiltzen dut, jakina, orotariko euskal hiztegia ere bai, Elhuyar, Euskaltern, lanbide heziketako gauza teknikotarako, eta zehazki, Sarasolaren hiztegiak topatu behar dut, dagoen zehazki, zet ikusten, hemen, bale. Orduan, horiek markatuta, honean ator, eta orain, Euskaltzaindiaren hiztegia, orotarikoa, Elhuyar, Euskaltern, eta zehazki ez zaita azaltzen, zehazki bakarrik bilatzen duelako, gaztelaniatik euskarara, hau da. Espainoletik euskarara jarriko banu, azaltzen dezkit, nik aukeratuta ditudan 5. Esan bezala, hemen jarri baret hitz bat eta gero sakatu nahi dudan hortan, bilatzea nahi dudan hortan. Nahi baldin badet, enter sakatu eta guztietan bilatzea, hori esan egin behar diot, eta horretarako hemen daukat. Enter sakatzean, zeinetan nahi duzu bilatzea, bai? Eta, kasu hortan, normalean 3 bilatzen dut. Euskaltzaindiaren hiztegian, Elhuyarren eta Euskalternen, bai? Beraz, goazen praktika bat egitea. Itxiko dut hau, honean ator, eta esango diot. Topatu, kaixo hitza. Nun, Euskaltzaindiaren hiztegian. Eta automatikoki topatuko du kaixori buruz zer dakarren hiztegi batuak, bai? Bale, Elhuyarri ematen badiot, beste Elhuyarren, bai? Bale. Hori
gainean sakatuz gero. Aldiz, enterri ematen baldin badiot, automatikoki bilatuko du nik esan diodan horietan. Zeinetan, 3 markatu ditut enter sakatzean bilatzeko, bai? Euskaltzen diren iztegia, Eluiar eta Euskalten, bai? Demagun espainolez bilatu nahi dudala zerbait. Hola, Euskaltzen diren iztegian, hola, Eluiarren, hola, Euskalterren. Zatik ez du bilatu bestetan? Ez dudalako enter sakatzean, ez ditudalako beste bi hauek aukeratu. Markatu, zehazki eta orotarikoa. Nahiko litzateke hor bilatu nahi bali badet, gainean sakatzea, eta emaitzak aterako dizkit. Hemen daude, hobespenen artean, euskeraz dauden hiztegi eta hitz banku, korpus eta sinonimo hiztegiak, entziklopediak eta dagoen guztia, bai? Bueno, ea aprobetxuzkoa zaizun. Aste hona izan.